Gaurkoan kemen dantza taldearen egoitzara gerturatu gara eta horretarako aitzaki berezi bat dugu izan ere inauterien bueltan hainbat ekimen antolatzen dituzte eta horien inguruan gehiago ezagutzeko gurekin dauzkagu Naroa Zuazua Aristizabal eta baita ere Aiora Fagoaga Iza, dantza taldeko kideak direna eta datozen minutetan laburpen hau egingo digutenak. Beraz, lehenik eta behin bikote konta iguzue. Kemen dantza taldean hainbat urte daramatzazue, Irungo inauterikin loturiko ekintza garrantzitsuak antolatzen. Beraz, imaginatzen dut, taldearentzat data potente bat izango dela egutegian, ezta? Bai, hori da, azkenean ez da ekimen bat bakarrik, baizik eta inauterien bueltan 3 ekimen horiek antolatzen ditugu, eta noski garrantzia dute guretzako bai. Konta iguzu pixka bat nolakoa den horren atzetik dagoen lana, pixka bat noiz hasten zarete prestaketa lanekin, antolaketa hori nola kudeatzen duzuen? Taldeko batzar orokorra egiten dugu, eta erabaki potentenak hartzen direna egiten dugu urria erdialde bukaeran, eta horra eramaten da proposamena. Kurtso hortan zein inauteri egin. Eta horre hartzen da erabakia, hortik sortzen da lan taldea, eta gero herri inauteri horrek daukan lanaren arabera, hasten gara lehenago edo beranduago. Bikain, egutegia jarraituz hasiko gara eta lehen hitzordua izaten da galdaragileen konpartsa, ez? Behin San Juan plazara iritsita, hor emanaldi bat egiten duzu, pixka bat konta iguzue, zer egiten duzu edo zer egiten dan bertan? Egiten duguna da, galdaragileak antolatzen dituztenek eta antzerkia egiten dutenen ondoren, antzerkia dela ezkontza. Guk egiten duguna da ezkontzaren ospakizuna bezala, eta hor egiten dugu koreografia bat, ez daukana berezik ikusirik euskal dantzarekin, baina Brahmsen musika batez baliatuta, bosgarren dantza hungaroa, hori egiten dugu koreografia bat ospakizun dortarako. Bale, gero egutegiarekin jarraituz ikusten dugu Euskal Herri inauteria dela hurrengo ekitaldia eta hain zuzen ere normalean jendetsuena izaten dela. Konta iguzue, inauteriak hirigunera eramateko, Euskal Inauteriak hirigunera eramateko ariketa garrantzitsua, ez da? Bai, hori izan zen, goran dirinen oso txikiak, baina izan zen, ikusten zela Irunen beharra herri inauteria plazaratzeko, eta Irunen ezagonez berezko herri inauteririk, erabaki zen zela aukera ona Euskal Herriko hainbat herritako herri inauteriak ekartzeko, eta ezagutarazteko eta kalean ikusteko. Azpimarratuko dugu hor, dantza taldea osatzen duzuen dantzari ez gain, baita jendea bertan parte hartzera gonbidatzen duzuela eta horretarako ikastaro bat antolatzen duzuela, ez? Jendeari dantzan erakusteko. Hori da, bai. Orokorrean inauterietako dantzak nahiko sinpleak dire eta badaude salbuespenak beti bezala, baina orokorrean izaten dire gauza eramangarriak eta sekibleak eta animatzen dugu jendea parte hartzera eta erantzuna izaten dugu jendea animatzen da. Eta konta iguzue, aipatuko dugu aurten konkretuki Altsasuko inauteriak izango direla, ez, plazaratuko dituzuenak, jendeak jakin dezan zer ikusi halko du plazan? Orain azkenek urtean hain modan jarri diren momotxorrekin batera sorginak, eta daude pila pertsonaia, egoten dira goldea, idiekin eta itzainarekin, amona eta gaztea, laborari zaharren familia eta egoten dira ereia eta zalandatzailea, Mikelete bat egoten da, eta ja, uste dut. Dira pila bat pertsonaia, hori da, eta aurrak joaten dira momotxorra edo sorginez, eta gu helduen artean banatzen dira pertsonaiak, eta momotxorra eta sorginak ere bai. Eta inauteriekin jarraituz, azkeneko hitzordua puskabiltzea litzateke, inauterien asteburu horretako igandean egiten duzuena, ezta? Pixka bat konta iguzuen, nondik ibiltzen zareten, noiz ateratzen zareten, ordua, ibilbidea eta? Hori da, igande goizan egiten dugu, eta juten gara Olaberriako baserritara. Bale, eta konta iguzue, igual hirigunean egiten ez denez, jende askorentzat ez ezaguna izango denez, zer da puskabiltzea, pixka bat zer egiten da bertan edo zein den dinamika? Izenak berak esaten duen bezala, joaten gara puskabiltzera. Puska dela herri bakoitzak daukana. Orain izan dela uza garaia eta orain inauteri garaian eukitute sagardoa, gazta, haragia, arrautzea gehienetan. Joaten gara, guk garbitzen zaila ataria,
eta dantzatzen, egiten dugu guk badakiguna egiten, dela dantzatzea, eta dantzatzen dugu fandango eta arinarin, eta beraiek ematen digute daukatena, baserri bakoitzak daukana. Bikain, eta ikusten dugu antolatutako ekintza guztiei esker, Irunen oso ohikoa da karrozen desfilea eta konpartzen desfile hori, baina Irunen badirela ez bestelako inauteriek eta euskal dantzek bertan nolabaiteko presentzia dutela, ez da? Hori da, azkenan dire bi kontzeptu desberdin, bat da gehiago, ez dakit nola esan, komertzialagoa edo orokorragoa herri guztietan eta Espainia mailan esan nahi dute mundu mailan egiten den zerbait, eta hau da zerbait bereziagoa gureagoa. Eta pixka bat eguteri egiarekin jarraituz, inauteriak pasata, zeintzuk izango dira urtean zehar kemenek izango dituen hitzordu garrantzitsuak edo pixka bat horrela data bereziak. Inauteriak eta gero daukagu Amaiako saioa izaten dela orokorrean garrantzitsuena edo, martxoaren 28an, Amaian zokian, eta maiatzean 18ko 24, ez? 18ko 24, Hondarribia dantzan egiten dugu aste osoko programa Hondarribin. Bueno, ikusten dugu baduzuela lana horretik, beraz eskertzen dizuegu elkarrizketa egiteko denbora atera izana, beraz mila esker eta primeran atera dila dena. Eskerrik asko. Eskerrik asko.